Hondamendia Xut eta Arte Drama konpainien azken lana estreinatuko da gaur Luson, eta ostean Euskal Herri osotik bira hasiko dute. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan kultura izanen dugu protagonista. Ongi etorri iparraldaren orenera. Zaldibarko zabortegiaren hondamenditik eta bi langileren heriotzatik abiatu, eta hilabete geroago iritsi zen pandemia gain jartzen da antzez lan honetan beste luizi bat bezala. Aintzinako Greziako tragedia bat emaiten zuen, batean zait izugarria gertatu da, eta ematen du horretarako presgarela eta onartzen dugula olako tragedia bat gure ongizatearen izenean. Eta justu ondotik gertatzen da pandemia. Eta pandemiarekin bat, beste izu bat. Pertsonaia ezberdinak, mundu eta giro batetik bestera salto eginez. Langileak, erizainak, agintariak, kazetariak, hildakoen sendiak, metafora bilakatzen den zabor artean. Eta arropa hori joaten da hor dago denbora guztian, ja botatzen dugu hasieran eta pixka mugitzen da, baina hortxe dago presente denbora guztian. Egiazko kontaera bat kontatzen ari naiz, orduan batzutan nire aktore pentsa moldeak izaten ditu danean, esaten dut, eske hau ni baina handiago den gai bat da. Nunbaitan gure gizartea antolatua den bezala, kontatzen dugu bai langilegiaren mundua, pertsonak dira, horretzen direla lanera, eta hiltzen direnak beharrean, gure gizartean, oraindik astero, edo kasik astero, langile bat hiltzen da lanean, eta onartzen dugu. Ez gira esklabutza garaian, ez, baina alere, hori posible da oraindik gaur egun. Bada baita ere ospitalearen mundua, edo osasungintzan ibili diren jende guzti horiek, eta ere enpresan eta politika munduan, egon direnak ere kudeatzen, hori dira, ez dena hain egesa izan. Eta baita ere, bai kazetariak eta bai kazetari bat, segitzenak gen bat, eta artean munduan ibiltzen den dantzari bat. Biek beste bi erpinetatik lantzen dutena kontakizuna. Arkaitzkanok idatzitako lana zazpi aktorek gorpuztuta, eszenografia zainduarekin. Kipitatik antzerki munduan bizi da nesagoez, gurasoek antzerki konpainia bat baitute Iruñean. Patrizia eta Maiteren paperean ikusiko dugu. Patrizia da erizain bat, Kalipsoren erizaina da, Kalipso da kazetari izan zen gizon bat, eta bera hor dabil. Eta bizi izaten du COVID-aren aldaketa hospital batean, ez? Eta gero beste pertsonaia da Maite, Zaldibarren justo lanean hasi den neska gazte bat, eta orduan Robertori txanda aldatzen dio, orduan txalda aldaketa horren ondorioz, bera ez da hil. Orduan bakargatzen du kulpa horrekin obra osan zehar. Eta aktore lanetan lehendabizikoz Eneko Gil dantzaria. Unairen pertsonaia da, eta etxean bere ikuskizuna ezin aurkeztuko duen dantzari bat egiten naiz, eta da Ines piezako kazetari protagonista nagusiaren bikotearena egiten dut. Eta gero badauzkat kazetari baten pertsonaia, medikuarena, pertsonaje txikiak, eta dauzkat gero ere momentu dantzatuak. Antzerkia, dantza, musika, arte plastikoak eta bideogintzan hasirik Simon Fuchsen zuzendaritzapean. Gure obrak ez dira salatzeko eginak, baizik eta galdezkatzeko pertsona eta komunitate bezala. Gure hizkuntzan, gure hitzekin, gure eredu propioekin, zer asmatzen dugu obera jauteko eta aldiberan gure mamuak ateratzeko. Zaborraren gainean gabiltza oinez igerian ez bada, hauxe hondamendiak lantzen duen egungo munduaren metafora. Xut eta Arte Drama taldeen azken lana, Euskal Antzerki garaikidea eta herrikoia dute xede. Errautsak, Hamlet, Frankoren bilobari kutuna eta zaldi urdinaren ostean dator hondamendia. Eta antzokiaz harago eskoletara ere doan proiektua da. Pedagogian, artea txertatzeaz gain, ertza askotatik landu eta usnartu daitekeen lana baita. Kanpoko Salvador Kolegioko laugarreneko ikasleak eta Hendaiako Irandatzeko hirugarrenekoak izan dira lehen ikusleak. Emango dugu obra hau publiko guztietara eta Euskal Herriko osoko guztietara.
bai ikasleekin, noski, beti lantzen dugu, hori hezkuntza guretzat arlo oso importante bat da gure artea garatu alizaiteko eta bizi alizaiteko, transmisioa, baina bisentzuetan pasatzen dena, guk asko ikasten dugu gazteekin, lanean ari garenean, eta ustut guk ikasten dugula gehiago transmititzen duguna baino. Eta nigute zertan direan, zertan dagoen giroa, eta guk behar dugu horrekin bergira konektatuak izan, gizartearekin. Luz on estrenatu eta jarraian Euskal Herri osotik bira hasiko dute. Ama ongi zaude? Ni gaixotze banau. Gutxi falta da Sara Urdazubi, Zugarramurdi eta Ainoako herritarrak batu eta Amaieren tragedia pastorala eskaintzeko. Lehen aldiz, Sareta Ibarreko herritarrak elkartu dira mugaz gaindiko pastorala sortzeko. Ez dela mugarik eta ni gelitu naiz bizik kontent hori senditzez eta jendea biziki kontent da algarrekin aitzea eta euskara da gure zementoa, biltzen gaituena eta hori segur da eta egia da eta ara. Naturalki eginda azkenean ondoan bizigira eta elkarrekin bizigira bai deia. Biarrez Lafitek idatzi eta Benito Lertxundik musikatu zituen olerkiak oinarri hartzen ditu pastoral honek. Ezoikoa den pastorala da fikzio bat ardatz baitu. Kontakizun bat dela eta ez dela egia, baina egia dela ere. Orduan, hortan behar da publikoak atzamanen du bere bidea, guk atzamanen dugun bezala. Nik imaginatu dut, hola, Maieren tragedia baino gehiago urrats importante bat norbaiten bizitzean. Erran bezala gutxi falta da eta urduritasuna nabaritzen hasten da parte hartzaileen artean. Guk ere badugu presioa bederen zerbait ongi egitea. Horazok Saran ere azkena, baina izanen da estresa pixka bat. Asteburu honetan Zugarramurdiko plazara atera ondotik, urriaren 22 eta 23 Saran eskainiko dute. 15 urte besterik ez zituen Basirrek Afganistan utzi zuenean, duela 11 urte hasi zuen odisea hartan. C'est un parcours de voyage hyper compliqué, j'ai vu. Oso bide zaila izan zen, kide asko harrapatu, itzularazi edo hil ziren. Il y en a qui étaient morts dans les voyages. 2015ean iritsi zen Baigorrira beste hainbat errefuxiaturekin batera herriak aterpea eskaini baitzien. Azken urteetan Manesenea jatetxea izan da bere etxe eta familia berria. Gero ez dakit bidearen bukaera hemen den, baina egiten ari du bide polita bat hemen. Ikasten ditugu gauza batzuk, beste bizi molde bat, beste kultura bat, elkarri trukatzen ditugu ideia batzu, badira gauza batzu ez ginuela pentsatzen nola han izaiten altzen haien bizia, hemen aldiz gure aldean nola izaiten alden entzat ere anitz gauza hola trukatzen ditugu eta bai badugu ikasteko eta denen artean. Salam alaikum. 7 urte beranduago, Afghanistan National Institute of Music orkestrako kideak hartu ditu bere etxean. Afganistanen berdintasunean eta emakumeen alduntzean sortu den lehen orkestra da. Talibanak boterera iritsi zirenean eskola eta orkestra itxi zituzten, baina zorionekoak gara orkestra ez ezik eskola ere mantentzeko gai izan baikara Portugalen. Aizebegi festivalak bi historien arteko zubiran egindu eta orkestrako kideak Afganistan utzi zutenetik eman duten lehen kontzertua eskaini dute Baigorrin. Basirrek esperantza berreskuratu zuen kabian. Bizitza normala dut, dena daukat, eta zoriontsu naiz. Basirren historia arrakastatsua da eta herrialdeko gazte asko inspiratu ditzakela uste du. Gainera, kontzertua aukera ona dela dio bere aberkideei 273 musikariak babestu dituztela erakusteko eta behin Talibana joaten direnean berriz ere musika Afganistanera eramango dutela erakusteko. Gaur gaueko 8:30 bigarren kontzertua eskainiko dute Baionako Cité des Arts auditorioan, musikaren bitartez, zubiak eraikitzen jarraitzeko. Ikusentzuleok Baigorriko kontzertuko irudi hauekin amaituko dugu gure gaurko saioa. Igandean itzuliko gara goizeko 9:00 astekariarekin, bien bitartean asteburu ona izan eta izan ongi.